Arratsaldeon ikusleok, Ethereum kriptomoneta Peru herrialdea osorik hartuta adina baliabide kontsumitzera iritsi da. Izan ere, iaz 300 milioi kriptoerabiltzaile zeuden eta gorantza doa. Baina, zer da kriptomoneta? Manes, kriptodirua edo kriptomoneta divisa alternatibo eta diru digital mota da. Kriptodirue kriptografia erabiltzen dute transakzio finantziora ziurtatzeko, unitate gehigarrien sorkuntza kontrolatzeko eta aktiboen transferentzia egiaztatzeko. Kriptodiruek kontrol dezentralizatu dute, bankuek ez bezala. Errastasunak nabaria dira, bezik ez da ordaindu behar Europan eta transakzio kosturik ez daka. Kriptomoneten erabilera nahiko sinplea da, erabiltzen artean bidal daitezke kartera digitaletara. Blockchain izeneko bloke kate publiko batean gordeta geratzen da transakzio bakoitza. Bloke kate hauek osatzeko problema matematiko konplexuak ebatzi behar dira. Prozesu horri mining deritzu. Problema horiek ebazten sortzen dira kriptomoneta berriak. Hala ere, problemak ebazteko txartel grafikoa dituzten ordenagailu espezializatuak behar dira. Askotan, konputagailu hauek 24 urtetan zehar egoten dira piztuta, eta elektrizitateaz gain beroa sortzen dute. Horregatik mehatzaritza zentroek klimatizazio sistema edo hozte sistema behar dituzte. Ez aldala, Aritz? Hala da, Asier. Eta bazenikin kriptomonetak herrialde batzuk baina energia kontsumo handiago dutela. Cambridge Unibertsitatearen azterketa batek bitcoinaren industriak Kolombia eta Bangladesh herrialdeak baino energia gehiago kontsumitzen duela zehaztu zuen. Era berean, kriptomoneta ezaguneretako batek, Ethereumek, The Economist analisi plataformaren arabera, herbeherak herrialdeko energia kontsumora heltzen da. Honen aurren hartuko diren soluzioei buruz galdetzen ari zaretela imaginatzen dut. Bitcoinari dagokionez ez da asko egiten ari gastu elektrikoa murrizteko, eta Ethereumek berriz aurrek urteko maiatzean iragarri zuen bere mehatzaritza eredua parte hartze proba izeneko batera aldatuko zuela. Hau izan da guztia, hurrengora arte.